Nik futbola egiten dut eta bertan dena euskaraz egiten dut. Euskara hitz egitea eta euskara defendatzea gustuko dut. Nire toki emblematikoa futbol zelaia da. Nik nire familiarekin euskaraz hitz egiten dut, eta nire leku emblematikoa nire aitonaren baserria da. Nik pelotan bai etxean euskaraz hitz egiten dut. Niretzako toki emblematikoak baserriak dira, oso euskaldunak direlako. Ni Judit eta euskaraz aritzen naiz, eta nire leku emblematikoa ikastola da. Kaixo, ni Euskal Herriko herri txiki batean bizi naiz, eta bertan euskal kultura eta euskara mintzatzen dut eta defenditzen dut. Nik pelota eta futbola egiten dut, eta bertan beti euskaraz egiten dut. Euskal peto-petoa naiz eta hau euskara. Nik etxean familiarekin euskaraz hitz egiten dut eta nire leku emblematikoa kiroldegia da.